Arratsaldeon zizurkilera etorri zareten guztioi, Anderren ongi etorri zareten guztioi, eta eskerrak eman bertan parte hartzeagatik. Eta nola ez, Ander ongi etorria benetan, Euskal Herrira 15 urte pasatu Estatu Espainiarren eta Frantziako espetxe zulotan, eta horrako urte beltz hauen ondoren, benetan disfrutatzeko momentua iritsi zaizu, benetan familiakin eta egun hauek garrantzitsuak izatea eta pixkanaka bere onera etorriak izan dadila. Urtek kontatzen dira, ta ez alda marka, egunak bai dijoaz, banaka, lehen zenbat daramatzat, gero zenbat falta, ta azkenean lagun ta etxeko besarka. Gozatu Ander gaur bai, gaur egila data. Gozatu Ander gaur bai, gaur egila data. Jarra lagunak beti horrantzaten guztiei, eta bai bezi dutela benetako omenaldea. Eskerriko asko eta segitzeko, beste 100 euskaldun segitzen dutela espetxetan, eta deitenak etxea ekarri arte, segigarra dagoela lanean, aurrera denok eta jotak irabazi arte. Vale.